oso harro nago, ijitoen nazioarteko eguna da, eta hori, gure eguna, osea, nago super harro eta super konten. Osea, gainera urte hau justo berezia da gure ijito herriarentzat, zergatik, orain duela 600 urte penintsulara llegatu ginen, eta 600 urte orain arte, egon dira lege asko gure aurka. Oraindikan daude, legeak ez, baina oraindikan prejuizioak ere nabaritzen dira. Baina, hori da, lege asko egin dira guren aurka, historian zehar gure kontra egin dute, ez? Eta naiz eta gure kontra egin, gu oraindikan hemen gaude. Ez? Eta hori da gure helburu nagusia. Hemen egotea, nire kultura zabaltzea, eta gizarteari hori da nire kultura zabaltzea, beraiek ere bai ezagutzea, eta uste dela nagusiki ijito herriari bidezko tratua ematea. Hori da gure helburua. Naiz eta prejuizioak oraindikan egon, pixka bat ijitoak ere bai ari gea gizarteari inklusioa egiten, ez? Pixka bat, pixkanaka, baina ari gea aurreratzen ijito bezala. Eta oraindikan zu esatea prejuizio asko daude, ez? Eta gehien hezkuntzan ere bai, ez dakit beste anbito batzuetan, salud, hizkuntza, vivienda, etxe bizitza ere bai da problema grabena uste dut. Ja ijitoa izateagatik ez dizute alokatzen. Eta hori zergatik, hori da prejuizio eta ijitofobia. Ez, eta hori ere bai nire elkartea, gure elkartea, ari gea horren aurka jotzen. Ni adibidez egoten naiz eskolako hezitzaile bezala, eskoletan ibiltzen naiz, Irungo eskoletan ia guztiak, eta ikaslekin, ijito ikaslekin laguntzen diet, ze daukazu, azterketa bat, laguntzen dizut, klasean, ez dakit, zer behar dezu, laguntzen diogu, eta ere bai nagusiki erreferente bezala, ez? Ijito guztiak ez dira txatarran ibili behar edo merkadilloan, ez, beste bide batzuk daude, ez? Eta orduan ere bai egiten dugu erreferente bezala, animo, zualdezu, pixka bat, esperantzak eman, ez? Ijitoak ez gara bakarrik hori da, txatarra eta merkadilloa, ez? Nahi deguna izan daitezkegu. Orduan hori da printzipalki gu egiten duguna hemen.